egunonak ematen nahi nintzen, eskerrik asko Haurtzaro ikastolako 50. urteurrena ospatzeko oroitzapen jaialdiotako hasierako ekitaldira etorri guztiai. Egun handia dugu aurretik, badakizue 50. urteurrena ospatzeko egun garrantzitsuenetako bat gaurkoa izango dela. Baina, egia da, ikasturte hasieratik ari dela ikastola 50 urte hauen ospakizunetan, eta gogoratuko ditugu orain arte izan diren hainbat ekintza gogoratuko dituzue ikasturte hasieran egintzen desfilea eta familia giroko jaialdia, baita ere Euskararen egunean ikastolarena izan zen lehenengo egoitzan plakaren inaugurazioa izan zen, Udaberrialdean mendi martxa erregulatua, emakumea eta hezkuntza izeneko hitzaldia, bertso bazkari bat ere izan zen, esan behar dago eta gaurko egunez azpimarratu nahi dugu ekitaldi hauek guztiak arrakastatsuak izan direla eta pozik gaudela herriak emandako erantzunakin eta babesakin. Hortaz, eskerrik asko ekitaldi hauetan guztietan parte hartu duzuen guztien. Esan dut gaurko egun berezia izango dela, nolabaiten ospakizun hauen guztien egun handiak gaur izango delako. Eta 50 urte hauek oroitzapenez eta oroitzapenekin gogoratu nahi ditugulako. Ni hitza ematen hasiko naiz, lehenengo Asier Barkaretxeri, Haurtzaro ikastolako lehendakariari, igo dadila ona, berak 50 urte hauek gogoratzeko hitz batzuk dauzkara. Egun on denai, eta eskerrik asko Haurtzaro ikastolaren 50. urteurrena ospatzeko antolatu dugun oroitzapen jaialdiaren hasierako ekitaldira hurbiltzeagatik. Ikasturte hasieratik ari gara Haurtzaro ikastolaren 50. urteurrena guztion artean ospatzen, eta gaurko egunarekin ospakizun guztioiri borobiltasuntzea bat eman diogu, eta hortako zuedenakin elkartzeko aukeren dugu. Gaurko ospakizuna Oiartzungo udaletxeko pleno areto nagusian hasi dugu. Ekitaldi xume honetan, ikastolantzat hain garrantzitsuak izan zazten pertsonak elkartu nahi izan zenbiztegu. Ikasle hoiak, kontseilu bide hoiak, herriko elkarten ordezkariak eta ikastolen elkarteko ordezkariak. Eta bestalde, irudikatu nahi izan dugu Haurtzaro ikastolak Oiartzungo herriaren babesa hasieratik izan duela. Eta gaur egun ere badula. 1977ko urrian abiatu zen Haurtzaro ikastolaren ametsa. Garaizaleak ziren, aktismo betia. Oiartzungo 17 familiek preziatuna zuten ura jarri zuten ikastolaren alde. Beraien aurren hezkuntza. Adore ikaragarri erakutsi zuten. Eta behakin batea, baita beste hainbat herritarrek ere. Beraien lana, denbora, eta diruare eskaini baitzioten proiektu berrire. 50 urteotan, ikastolaren izaera herrikoiari eutsi egin diogu. Naiz bidean eraso bat baino gehiago jasan behar izan dugun, horietako gogorrena, Boesa lege gisa ezagutzen den Euskal Eskola Publikoari buruzko legia. 1993 urtea zen. Ikastola bakoitzak sare publikoan sartu edo ikastolaren sarean jarraitzea erabaki behar izan zen. Lehen aukeraren alde eginez gero, lanpostuak ziurtatu egiten ziren. Baina ordainak arestia zen. Ikastolak ordura arte zuen autonomiaren zati handia, erabat Espainiako legeen menpe geratuko zen. Haurtzaro ikastolak bere historian hartu behar izan duen erabaki garrantzitsuenetako izan zen. Komunitatea osua jabetu zen erabakiaren garrantzia. 1993ko maiatzaren 22an Inoizko ezoiko batzar nagusi jendetsunia egin zen. 400 lagun inguruk eman zuten botoa, eta gehiengoak erabaki zuen Haurtzaro ikastolen sarean mantendu behar zuela. Ez zen seguru erabaki erraza izango, baina gaur egungo ikuspegi behituta erabaki zuzena izan zela, eta erabaki zuzena izan zela aitortu behar da, eta eskarrak eman behar dizkiogu, garai hartan ikuspegi estrategikoa eduki zuten kide guztiak. Aurrerantzian,
Haurtzaro ikastolak elkarteko kide izaten jarraitu izan. Baina erabaki horrek, ez zuen herriarekiko, oihartzunekiko gure konpromisoa gutxitu. Alderantziz, urte bat geroago, udalak eta orduko herriko post hezkuntza zentroak osatutako eskola kontseiluak udal eskola publikoa sortzeko egitasmoa lantzen hasi ziren. Herri ekimenetik abiatuta, 0-18 urterako hezkuntza integrala, bakarra, publikoa eta udalak kudeatuko zuena sortu nahi izan zen. Bat bihurtuko zirateken, Haurtzaro ikastola, Elizalde eskola, Iturburu udal aurre eskola, Kipitapa eta Kikila haurtzaindegi pribatua. Saiakera serioa izan zen. Baina zoritxarrez, Elizalde ikastetxeak atzera egin zuen eta ezin izan duzen gauzatu. Hala ere, udal eskola publikoa sortzeko ahalegina ez zen guztiz utzian geratu. Elizalde ez gainerako erakunde guztiek, elkarlanerako borondatea eta konpromisoa berretsi egin genuen. Eta horrela sortu zen gaur egun dugun Urmendi partzuergoa. 80ko hamarkadan hasieran, Logse legeare indarrean jarri zen. Beste eraso gehiago ikastolaren egonkortasunaren aurka. Kasu horretan nagusiki, Haurtzaro ikastolako azken urteak garai hartako guk gelak egon ziren kolokan. Zorionez, beste behin ere, kontseilu errektoreak garaiz eta ikuspegi estrategikoarekin landu zuen gaia. Eta Errenteriako Orereta ikastolaren eta Haurtzaro ikastolaren arteko elkarlanari esker, Oihartzo batxilergoa sortu zen. Urmendi eta Oihartzo sortzea orduko kontseilu errektoreak eta komunitate osoak hartutako bi erabaki estrategiko izan ziren. Eta hein handi batean, esan dezakegu, erabaki hori esker lortu duela Haurtzaro ikastolak gaur egun duen egonkortasuna. Baina egonkortasunak beste gako bat ere badu. Oihartzungo udaletik jaso izan dugun babesa da. Zinez eskertzekoa da, Iñaki Aristizabal, Iñaki Irigoyen, Jon Iñarra, Xabier Iragorri, Aitor Etxeberria, Aiora Perez de San Roman, eta naizta legealdi hasieran ez ginen ongi moldatu, Martin Berabendire bai, alkateek herriarentzat hezkuntza zerbitzu propioa eta duinak sortzeko egindako lan eskerka. Nola ez, gaur egungo udalarekin ere, elkarlanean jarraitzen dugu, Kaixun Berenet buru duen udalarekin. Haurtzaro ikastolak, udalarekin 4 urtero hitzarmena berretsi eta sinatzen du. Mila esker beraz, Oihartzungo udalari ere. Azkenik, ezin aipatu gabe utzi ikastola handitu eta egonkortzeko egin den eguneroko lana eta ahalegina. Ezina ekinez egina, zioen 1980ko Lizarrako Nafarroa Gainezeko legoa. Eta horixe izan da Haurtzaro ikastolako premisa 50 urtetan. Komunitate pedagogikoa, komunitate ameslaria bezain ekintzailea da gurea eta horrela sortu eta garatu izan da arlo pedagogiko hobetzeko egitasmoa, horrela hobetu da ikastolako barne antolaketa, horrela antolatu ditu 82 eta 2006ko kilometroak eta abar luze bat. Gaur, ezinezkoa zait ikastola pauso bat aurrerago egon dadin, landu diren egitasmo guztiak aipatzea. Baina ikasturte amaitu baino lehen, argitaratuko dugun 50. urteurreko liburuak jasoko ditu. Xehetasun hori guztiak bertan egongo dira. Nire partetik gaur, eskerrak eman nahi dizkiot, 50 urte hauetan errealitate bihurtzeko lana egin duten pertsona guztiei. Lehendakari gisa ematen dizkizuet eskerrak denak, baina uste dut tokatzen zaidala, ikasleoi gisa ere eskerrak ematia. Aurten ahalegin berezi eginda ikasle, guraso eta langile horien bizipenak berreskuratzeko. Nire kasuan eta askoren kasuan, ariketa bat izan da gure gurasoei garaiei buruz galdetzeko eta ikastolako urte guzti hauetan egin den lanak baloratzeko. Gure gurasoak euskarazko heziketa bilatzen zuten. Euskarari
euskal kulturari, ediari lotutako kalitatezko heziketa nahi zuten. Eta esan didatenez, hori ikastolak bakarrik ziurtatu zezake. Gaur egun ere, euskal kulturari atxikia eta baloretan oinarritutako hezkuntza euskalduna eskaintzen du ikastolak. Horregatik gure seme-alabak bertan eramaten ditugu. Sorrerako izaerari eusten dio. Administrazioaren eskola ez izan arren, publikoa da ikastola. Eta gure aurrak etorkizuneko goiartzuak buru aske eta euskaldunak izan daitezen lan egiten du. Gure markak dion bezala, bizitzarako hezkuntza jaso dezaten. Egun osoa dugu aurretik, ikastolako 50 urte hauetako ibilbidea gogoratzeko, egindako lan hitz egiteko eta etorkizunaz hausnartzeko ere bai. Eta ikastolako partaidean harrotasuna, ez harrokeria gozatzeko. Zorionak, haurtzaro ikastola. Esan du, Asierrek ikastolatik, ikasle asko pasaiala 50 urte hauetan zehar, ia promozio guztietan, entzareko ikasleak ditugu noskita, horietako asko artista honbiak. Horietako bi gonbidatu ditugu gaur, eta besti eder bat entzuteko aukera izango dugu. Maria Mendizabal sopranoa da batetik, eta bestetik Maite Penurena pianoan izango du lagun. Maria biak dira ikasleak lehen promoziotakoak. Beraz, gozatu abesti ederrarekin. Euskal melodia batzuk bildu zituen, eta sorta horretatik hala baita oso ezaguna eta mundu guztian oso apreziatua dana. Oh,
Mendizabal eta Berurena, bi artista, ikasleak, beraiek ere. Hasierak esan du bere hitzaldian, Haurtzaro ikastola herritik sortu zela, oihartzuan asko eta askoren babesari esker, 50 urte hauetan guztietan noski, beak egin du ibilbidean errepasua, hainbat, egia da, momentu zailak izan direla batzuk, hainbat erabaki hartu behar izan direnak, baina azpimarratu berrago eguneroko lanari esker, eta ekinari esker, eta lan iraunkor hori esker, eta noski, bizipozari esker ere bai, Haurtzaro ikastolak aurrera egin dut gaur egun den ikastola egonkorra izatea lortu du. Ibilbide horretan, elkarlana ere oso garrantzitsua izan da, ikastola ez delako bakarrik egon, beti eduki du ondoan ikastolen elkartearen babesa. Elkarlan hori garrantzitsua izan da gainean gaur egun den ikastola bihurtzeko garaia. Koldo tegiturik pasatuko diotitza, bera ikastolen elkarteko lehendakaria da, eta gonbidatu nahi izan dugu, eta hitz batzuk eskatu ere bai, elkarlan hori buruz hitz egiteko. Koldo aurrera. Eta, zoriontzeko eguna gaur ez da, zoriontzeko Haurtzaro ikastolari, eta marrunte betetzen ditulako. Zorionak eta bila esker, Euskal Herriko ikastolen izenean, zorionak eta ere, denezan bezala, eskerrik asko ez da, ikastolako kide guzti urte luze hauetan, baltintzarek gabeko kompromisoa batik ez da. Hemen ere, Euskal Herriko beste zenbait tokitan egin zen moduan, oihartzunen Euskal Herria beharrezkoa zuen hezkuntza eredu propio izatearen garrantziaz konturatuta, ikastola eredua hautatu zuten frankismoren garaiko egoera garaiko gorretan, eta aurrera eraman Haurtzaro ikastola ez da. Eta bereziki hor, zoriondu eta eskerrak emon sortzailei ez da. Horra, okerrez banabila masei familia eta bian dereño, borondatez eta osardiaz aurrera eraman zuten proiektu hau. Eta zierrek esan dagoari begirane, zorionak ere eta eskerrik asko 93an erabaki estrategiko hori bultzatu eta aurrera eraman zuten egin, ez da. 50 urte pasata eta ingazte izanik, 50 urte ez da asko, ez da, izan berrundu da. Ikastolak eta ikastolonek eta ikastolek orokorrean oso eskola eredu gutxik izan dute, guk izan dugun eragin sakon, ez da, eta inguru osoan, ez da, eta eraginan noski zuzenean ikastolan parte hartzen dutenengan, hasi ardiek klandestinean edo klandestinean osoan, hasi bai ziren gaur ari diren ikastolak, eta 50 urteko ibilbidea eta gero, hemen gaude, Europa eta mundu osoko hezkuntza kalitateko estandarrik garatunean parean, ez da, gure ikastola eredua, ez da. Eta guzti horretan, izan bezala, erakutsi dugu, eredu funtzionaletik aparte edo eta elizatik apartea posible dela olako eredu herritar matan aurrera eramatea eta aurrera eramatea maila handiarekin, ez da. Eta gaur egun, erronka berrietara erantzuteko egokitu gara, eta gaur egun, 11 proiektu aurrera eramaten ditugu, IKT, KIBA, eleaniztasuna, gaur egun espazio berrien horrekin ari gara. Esaten ari garenean azken urteetan hezkuntza eraldatzen ari gara ikastolan. Eta ez bakarrik pedagogiaren ikuspegitik, baizik eta beste sistemaren ikuspegitik ere hezkuntza sistema propio aldarrikatzen dugula Euskal Herrirako eta ikusten dugulako beharrezkoa dela publikotasun eredu berri bat. 40 urte hauetan hobekuntzaren jakindurian metatu duen proiektua gurea ez du orain ere gutxe egingo. Eta ondari horrekin, ikastolek ez dugu gutxe egingo Euskal gizarteari 51. Mendea zehar eta Haurtzaro ikastola ez dio gutxe egingo oihartzungo gizartea. Beraz, gora zuek, konpromisoari inoiz musinik egin gabe, hezkuntzaren bidetik, kulturaren bidetik, bizilian baino eraginkor ikastolen nortasuna mantentzeagatik. Zuekin gaude eta eskerrik asko.
batetik, amaitzen joateko, amaitu aurretik ala ere artista gehiagokin jarraituko dugu. Justu egun honetarako eta momentu honetarako preziski propio prestatu dute dantza emanaldi bat ikusteko aukera izango dugula. Horretarako deitu nahi die Izarra Izkuru eta Ekain Kazabon ikasle horiei eta baita ikastolako irakaslete Aritz Salamankarire hiruan artean sortu dute dantza emanaldi hau ikastolantzat. Aurrera, artista bezala esan ez ditudan hainbat olerki eta asmo elkar lotzen gaituzten sokak ez dira apurtuko bizirik gauden artean bizirik gaudelako amaitzen goaz, Haurtzaro ikastolaren 50 urteak irudikatuko duen argazkia aterako dugu alare lehenago. Horretarako, zozketa bidez, izendatuak izatea ikastolako 52 promoziotako ordezkariak banan-banan ontzara deitzen hasiko naz. Lehenengotik hasi eta 52 ordenean, gero hemen sorkunderekuna zuzendariak eta Asier Bergaretxe lehendakariak oroigarri bana emango dietelako ordezkari hau. Gero, igoala gelditu hemen, bukaeran aterako dugulako argazki hori. Beraz, Lena, miren Arruabarrena.
Orain, Kurtso, Amaskar eta Miren tabernek ekarri dute jaki goxoekin disfrutatu ere bai, eta egun